Egunon guztioi, ongi etorri, Usurbildarrok eta kanpotik etorri zeaten hainbat eta hainbat lagun. Eta lehenbizi zuzenketatxo bat, ze Arritxuk esan du 2000 urtean alkate nintzala, zuek ondo dakizue hori ez bada horrela. 2000 urtean okerrezpanago Jose Antonio Atuna zen alkate, eta seguru Jose Antoniok ere nahiko zukeela gaur hemen egon. Gustoran bazen hemen Aimar zoriontzeko. Beraz, zuzenketa hori eginda, nik lehenik eta behin eskerrak eman edizkiet antolatze lanetan aritu diren guztiei. Oso omenaldi merezitua eta aukera paregabea Aimar zoriontzeko. Beraz, zorionak Aimar, zorionak zure ibilbide, kirol ibilbide oparoagatik, Euskal txirrindularien artean bakanak izango dira, oso bakanak, zuk adinako arrasto utzi dutenak nazioarteko txirrindularitzan. Arrasto luzea, kilometro askotakoa. Baina zorionak baita ere zure gizatasunagatik. Badakigu oso kontu zabaldua da, oso pertsona estimatua zehala tropelaren barruan
eta zer esanik ez zaleen artean. Beraz, arrasto luzea ez ezik, arrasto bikainari utzi dezu, giza balore handiko arrastoa. Horregatik guztiagatik zorionak. Beraz, batetik, hemen daukagu, sekulako gaitasun fisikoa eta txirrindulari aparta den mutila, eta bestetik, pertsona humila eta jatorra. Oraintxe bertan, Porrotxek esango lukeen bezala, humila, langilea, eta talde lanean ondo zaildua. Eta gainera, hau nik gehituko dut, beti usurbildar agertu dena. Arritxu badaki ondo asko, zenbat aldiz entzun degun kazetarien ahotik Aimar Zubeldia usurbildarra. Kasik lotuta dutezian, Aimar Zubeldia eta usurbildarra. Eta nik esango nuke Aimar Zubeldia Agirre usurbildarra. Horra beraz, hemen gure artean, gure embajadorea. Usurbilek, nazioarteko errepidetan, tropel profesionalean, izan duen embajadore bikaina eta ez ete motxean, 20 urtetik gorako epean. Horregatik guztiagatik, Aimar, zorionak, behon deizula, sorte hon opa dizut hemendik aurreako ibilbidean ere, eta gauza bat eskatuko dizut. Ez hautsi lotura, eutsi zure jaiortearekiko loturari. Gurekin nahi zaitugu, bai Aimar, izango degulako gerora ere zure gizatasunaren eta zure ekarpanaren beharra. Beraz, animo eta gurekin hemen nahi zaitugu. Eta orain, noski oroigarria. Jaki, Jose Leiz Zumetaren obra bada. Gaina urruti, nola sumatzen da luzen, karrera bat egin dezu, egin zitekenik luzen. Umetako Aimar hura, Aimar gizon bihurtu zen, zunon familiakoak beti ingurura goazen. Zuzaitugu maiotori, aitortu nahi dugu zen, semesen arraita nahi, maitagarri eta zuzen, familia zoriontsu, izan zedin hainbeste zen, gure saiatuko gara, zoriontsu izan zaitezen. Ni bertxotan enezat, hasiko gaina papatean handi gutxio. Baina, bueno, hitz bat atatzu zait, ez hitz gutxikoa naiz, baina batatzen ere atatzen den hitza da, wow. Ez dakit olako omenaldi polit bat menezi nuen, ez? Jaso egin dut bintzat, gainera menarri guztirik guztia alkateak esan duen bezala usurbildar izan da eta usurbildar sentituta bihotzera ailatzean zerbait da. Maiotoriaren jantzi dute, nire kirol bizitzan ez ditut asko izan,
baina batez ere hori esan nahiko nizuke, ez zuek ez. Maillotara hori hau betirako jantzita eramango detela zuei esker. Bueno, ja omenaldia bukaerara gerturatzen ari da. Ze gaur ointzat bai, gaur beldurri gabe, txotx esan da, danok esango du, orain festa jarraitu egingo du, Aginaga sagardotegian, ordubietan zen lehenengo autobusa, baina ordubiak eta laurden eta ordubi terdietan polikiroldegitik aterako dira autobusak sagardotegira joan nahi duten entzat, eta benetan herriari eskerrik asko hau guzti antolatzen laguntzeagatik Aimarrek merezi zuen eta zuek ere bai, ze horrelako herri batetik horrelako semeak ateratzen dira, beraz, zorionak Usurbil eta eskerrik asko.